izan behar dute eta ekintza asko egiten. Eta sagardoaren ez da festa bakarrikan, baizikan gero ze egoeratan dando ezagaztik eta ze lan duen pixkat ikusteko azaltzeko jendean. Hauek hemen ikusten ikusten dagoen hemen Kanala. Hemendikan hauek hemen gainean jartzen dira. Ontzi bat, urakin, sagarra aurrera botatzen da, eta hemen Ura jotzen da, zera, matxakara. Egun hau harten hau ardaz batekoa da, eta beste 3-4 egon ziren hemen usurrilen, bikoa. Hemen beste zabatekin katea edo polea batekin bilak batea eskutzen zutela. Ugarten adibidez. Ugarten, eta Agradate eurozko zian. ez, hoik burnizkoa zian. Hau da, matxaka, hemen lartu daten da. Sagarra eta hemen pilatzen da. Egurrakoa pleola. Ja. Pila egiten da, zabaldu, eta gero egur hauekin egiten da sare bat. Hoi da. Hau, beia. Gurutza dutako eta dena Beia batea. ez da jarri. Kanala dira. Kanala luna jarri, eta gero tabla, eta gero egurra gainean. Honekin zapaldu. Horrek eskulekoekin prestatuta non dauden. Hola, estutu aldi bakoitzean, patza aldi bakoitzean, 2000 euro jotzen dian, 3 estutu aldi, gero izatezki. 1200 balitro atatzeko. Ja. Amar egun no, Berria. berri. Guanik gaua, oso, bera, Hartu, Txagunak, baixalgo dego, urtekua, gondikan berri xamarrak, freskua, baina egoa dira egin abizia, egia. Ordu, gutz funtzionatzen urteko lehenengo sagartua, nola urtarrian atera zeian, gugako pixka behiratu denboraldi berriako puntu eroteko. Orduan, hauek egia zahartutzia gioza lehenago edela iristen, hori duzten urtetatik honean, iraian hasienako lehenengo zaharrak jotzen. Galtzen hasten ja kontrolatzen. Importantea egiten hastean, eradura kontrolatzen gero, azupion dugarren egiten zuperi bilaren txarratzea, eta gero lau guztatu, lanien hori gutxora bera. Zagarra jasotzen dugu dira, 2 hor gutarratzeko gogutetzen, gogeiak gero sartitu gonean, gero lau guztatu, lona batzua zen eixen zumo guztietan ezen. Eta beruak egin, peruta betzen. Etiketa bertzaio, han bestatetik kaja diteitu, eta goen kajona hori batekin botiak kajeta hori.